arratsaldeon. Lehenik eta behin eskerrak unat hurbildu zaretenak, bertze urte batez ere manifestazio edo kale jirau egiteko beharra 17 estatu frantsesean mutilezkoak gehienak lan emezanen daude, Jon Parot kenduta, bakartua daukatela pixkat urruntxeko Mureteko espetxean, eta 3 emakumezko Rennes eta Pariseko espetxetan, urrunduako gaindikan. Euskal Herrian 101 preso politiko ditugu, ja hurbilduak, eta Estatu Espainolean 75, horietatik 23 Euskal Herrira bidean ja onartua dietenak, orduan hurbilduko dituztenak. Aldiz, ez gara hortan gelditu bar, eta ez da Euskal Herriratze hutsean gelditu bar, etxeratzean baizik. Eta hor, Estatu Frantsesean dagoen blokeo gogoera aipatu behar dugu batetik, eta blokeo horreri apurtzeko egin behar den indarra desobedientzia bidez, eta bide hori hartu beharko dugu. Horren eredu izan da, uztailean 23an egon diren blokeo gizarte zibilak edo herriak egin dituen blokeoak, blokeatzeak estatuaren aldetik kaleratzen inguruan eta hurbiltzen inguruan dauen geldio alde hori apurtzeko. Gureari dagokionez hurbilketak egon dire, baina espetxean segitzen dute, eta gure helburua lehenengo pausua denak Euskal Herriratzea denarren etxeratzea da, eta bide hortan urriaren 8an Donostian dagoen manifestaziora da hurrengo hitzordua duguna, eta horrat joateko deia egiten dugu. Eta gure loma ez da izan hemendik aurrera Euskal presoak Euskal Herrira. Euskal presoak etxera baizik. Beraz, eskerrik asko etortzea da, eta Euskal presoak etxera! Euskal presoak etxera! Euskal presoak